egoteagatik. Bueno, labur eh, kontatuko dizuet pixka bat Europako Parlamentoan eh, parlamentuan momentu honetan eh, debatea debatean nundik noa eh, dijoa zen eta zertan nahi badakizue bueno, badakizu eh, EH Bildu bezala gaudela eh, guen jiel eh, Europako parlamentuko eskerreko taldean integratua, eh, bueno, berdekin batera gugea eh, aktiboenak indarkeria matxistari aurre ba, neurriak eh, bultzatzeko eta presioa egiteko Europako Parlamentuan, azkeneko debatea oso kerespan hau izan zen martxoaren sortzian, justo Estrasburgon edo Brusela, ez lehiz gogoratzen, un izan zen plenoa momentu honetan. Eta debatea zentratu zan asko Estambuleko konbenioan. Badakizue, bueno, Europako Kontselioak, ez daukazerik usirik Europar batasunarekin, baina Europako Kontselioaren konbenioa bada, Eta e, berez guk ezigitzen e, e, dieguna estatukidei eta Europar batasunari, Europar batasun e, bezala da hori berresteko. momentuz oso kerrespana o amabi bat estatukidek, e, Europar batasuneko amabi bat estatukidek e, berretxi dute, besta mairu batek e, sinatu sinatu dute, baino berretxi ez. Eta bueno, horrek erakusten du baita ze borondate dagoen estatu e, batzuen e, partetik, ba, egoera honi, aurre aurre egiteko berez juridikoki vinculantea da naiz eta bueno estatukidek zerbait egingo dutela esateak edo onartzeak edo berresteak ez duen ezer e, segurtatzen eta eta horri enfokatu diogu guk e, asko gure lana europako e, parlamentoan e, badakigulako eta Euro, europako batzordeak berak e, onartzen du estatu e, askotan e, sozialki kulturalki onartua den indarkeri bat dela, e, Europako batzordea egizaten du, iruro eta amar bat urte beharko direla e, oraindik di martxa honetan e, e, paregitazuna lortzeko eta egoera hauei indarkeri honi e, aurre egiteko eta hori guretzako erabat e, onarte zina da. Gu, korretan e, indar e, haundia jarri dugu, Eta baita azken aldi e, indarra egin dugu e, kristona errefusatuen, eh, emakume errefusatuen egoeran alde batetik egin ditugun eh, bidei guztietan eh, beti ba, kampamendu, errefusatuen kampamenduetan, Turkian azkena, baina beste leku askotan horren aurretik, ba, Lampedusa, Lesbos, Balkanak, eh, Jordaniako kampamenduetan, beti zentratu gara, eskerreko taldeak eh, bidali dituen eh, misioetan eta delegazioetan, beti zentratu gara emakumeen eh, egoeran, eta emakumeen egoerari buruz hitz egiten espaldimada ere refusatuen kanpamenduetan e, sekulakoa da, oso e, gogorra da, e, are gogorragoa e, Europako e, bihotzean kalen esate baterako estatu e, frantsesan eta bueno, horretan e, zentratu gara e, neurri handi batean, horretan zentratu dugu e, gurelana. gure lana eta bueno, gu Pozei gaudez, Europako Parlamentoan egoteak e, baita ematen du aukera o albidetzen du ba, horrelako E, ekin ekimenetan e, laguntzatxo bat emateko eta, eta bueno, ba, gure aldetik eskerrak, eta eskerrik asko ba, ba gatik eta hemen egote gatik, esker.